Irati Jimenez idazleak Arkaitz Kanoren Neguko Zirkua liburuan oinarritutako saiakera aurkeztu du gaur Donostian. Ogia eta zirkua du izenburu lan berriak. Idazleak Bilboko Udalaren Miguel de Unamuno saria jaso zuen iaz proiektuagatik. Ogia eta zirkua izeneko analisi literario nahiko ezoiko bat aurkeztera nator, oso pozik eta ilusio handiarekin besteak beste. Oso erratin editorea zain, Arkaitz Kanore berton egongo delako, eta liburu hau bere liburu baten nolabaiteko analisia da, Neguko Zirkuaren nolabaiteko analisia, deskubritu nahi duena, ipuin bilduma baten baitan dagoen beste narrazio bat, dagoen beste novela ikusezin bat esango dugu. Eta dago idatzita altxorraren bila entusiasmoarekin doan ume baten espirituarekin uste dut. Eta eraberan espero dut irakurleentzako gustagarria eta atsegina den modu batean, bai Neguko Zirkua irakurri dutenentzako, edo bai sorte pizka batekin Neguko Zirkua irakurtzeko gogoa izango duten irakurleentzako. Iratirena disekziorik gabeko analisi bada, atxiloturik gabeko polizi ikerketa divertigarri bat da, eta arrantzatu ondoren libre utzitako amurrain baten historia da. Nik horrela hartu dut, ez? Claro, zuk idatzitako zerbaiten inguruan, zerbaitetik abiatuta irakurtzen duzunean, lan bat badago alde batetik nire kasuan egon da, identifikazio handi bat, ezagutzea, gogoratzea ariketa bat, hau ere idatzi nuen, badago zure obsesioen gogoratze bat, ispilu deformante baten aurrean jartzen zaituztenean bezala, baina gertatzen dena da batzuetan ispilu hori ez dela horren deformantea, baizik eta dela ispilu oso ertzak oso ondo definitua dituen ispilua. Orduan, badago dantza hori, liburu honetan zehar, ispilu deformantearen, nire irakurle kasuan, ispilu deformantearen eta ispilu hiperzintzoaren edo hiperrealistaren artean.